Bat, bi, hiru. Txomin Elosegi deitzen naiz, eta Azparnen handitua niz. Eta Manu naiz, duela 10 urte sartu naiz laborantza ganbaran. Beraz nik ditudan misioneak dira agronomiaren inguruan, batez ere alorretako gaiekin, jana gaita zereala, kartoa, soja eta holako. Eta lantzen ditut lurra albezain gutxi lantzenko teknikak, estalkiak, ereite zuzena eta holako gaia. Lurraren kontserbazione laborantza deitzen den gaia. Txomin bezala lurra, pentze eta herriko giaz okupatzen niz. Laborantza ganbara ez da lan bat bakarrik, baina bizitzeko manera bat da. Laborantza mota zer nahi dugun ukan geroarentzat. Lurama bukaeran gure artean pesta bat egiten dugu eta hainitz oroitzapenak bat ditugu. Aurtengo uda eta lagazkena ere azkenean. Izigarriko idortea izan da, bada orain 6 hilabete biziki gutxi egin duela. Klima aldatzen ari zaukula azkarki eta laborantza sistema, agronomia praktikak eta etxalde tipiak plantan emaiteko momentua orain da berrik dugu ernatu alde hortaik.